Kaixo, tirritarra naiz. Gara. Bizitza propioa duen izaki erromantikoa naiz. 17 pertsona gara. Bihotza bat naiz. 17 arima. Sergio Zurutuzak, konpositoreak eta ene lagunak musika hau eskaini. Eta hots berri bat eman zidan. Baina, ene barnean begiratuta, luz negra argi beltz, nigantzegoera ikusi nuen. Non eta ene bihotzaren ondo-ondoan.
Eskerrik asko. Et Internatus Orkestra, mila esker. Ta tirritarra. Mila esker, agur!